Kaixo, ni Jone naiz, Rigorako kidea naiz. Rigora ekimen herritar bat da, Euskal Herri osoan zehar saretzen dena, baina Nafarroa herrialde eta hegoaldean ardazten dena, Ager eremua deitzen dioguna, nano baskofona bezala ezagutzen dugun hori. Gure helburuak dira, bertako euskara eta ekoizpena sustatzea, laguntzea eta babestea, eta horretarako bi kanpaina egiten ditugu urtean, eta egiten duguna da. Bertakoak propio diren produktuak Euskal Herri osoan zehar banatu, eta lortzen den diruarekin ekarpena egin bai euskarari eta euskalgintzari eta ekoizpenari Ager eremu horretan. Proiektua orain dela 13 urte inguru sortu zen, bi hausnarketatik, alde batetik kontziente izan da Euskal Herriko zonalde batzuetan eta kasu honetan bereziki Ager zonalde horretan gobernuek eta administrazioek oztopo asko eta asko jartzen zituztela euskarak bizi edo ibilbide bat egin ahal izateko zonaldean, eta beste alde batetik lehen sektorea ere ahul zegoela, nahiz eta hainbat produktu bertakoak izan da ere, Euskal Herrian ikusten genituelako kanpoko produktu asko igual Nafarroako zonalde horretan genituenak esaterako, eta orduan ideia hori atera zen, bi erronka horiei eusteko, eta lehenengo urtean saskibakarra egin zen, eta 34.000 euro inguru euroko ekarpena egin zitzaion argia ikastolari, eta ikusita exitoa, gero proiektua bere ibilbidea hartu zuen, izena jarri zitzaion, eta ja kanpainak zehaztu, eta hor ja ibilbidea egiten hasi zen gaur egun arte. Guk urtean bi kanpaina egiten ditugu, bat udazkenean, hori da Gabonen inguruan egiten ditugunak, eta sortzen ditugu 3 kutxa eta bertako produktuekin, eta ateratzen den diruaren 25% Ager eremuko euskalgintzara bideratzen dugu. Azken kanpainan adibidez, 255.000 euro inguruko ekarpena egin zitzaion bertan lanean dauden eragilei. Eta bigarren kanpaina da, orain martxan daukaguna, da berrikoa, eskutik eskurakoa, eta honen ezaugarria da bertako produktuak loteka banatzen ditugula Euskal Herri osoan zehar, ekoizleen jatorrizko prezioan eta euskaraz etiketatuta. Horrela lortzen duguna da, merkatu globalean eta sistema horretan bitartekaritza guzti hori kentzen dugu, eta auzolanaren bidez ekoizleen produktuak eramaten ditugu Euskal Herri osora zehar. Orain martxan daukaguna da eskutik eskurako kanpaina, martxoaren 18 arte kanpaina martxan dago eskarak egin ahal izateko. Deuzun adibidez, berbaizun egin daitezke eskaerak, baita ere AEKan eta ikastolan ere bai. Aurtengo leloa gainera eskutik eskura egiten dugu herria korrikarekin lotzen saiatu gara, aurten korrikako omenduak gara eta superpozik gaude. Eta saiatu gara, leloa ere korrikarekin lotzen pizkat, lekukoa Euskal Herri osotik eskutik eskura doan bezala, gure produktuak ere auzolanaren bidez eskutik eskura banatzen ditugu Euskal Herri osoan zehar. Orduan animatzen zaituztegu eskarak egitera, eta Ager eremuari bultzada hori eta elkartasun keinuri eginez bertako ekoizpena eta euskara bultzatzera.